Zerukotik lurrekora du izena zikloak, eta Elisabete Garmendiak bere kazetaritza ibilbidea zeruko argian hasi zuen. 1976an. Ezagutu zuen, 1977an prentsa elebiduna sortzeak ekarri zituen eztabaida eta ondorioak. Ezagutu zuen, hiru emakumeren artean erredakzioaren martxa eramatea zer zen, zuzendari izatea, eta zeruko argiatik argiarako jauzia. Geroztik kazetaritza ibilbide oparoa landu du, beti euskaraz, sortzen eta garatzen joan diren euskarazko hainbat euskarri eta mediotan. Euskal Telebistan, Euskadi Irratian, Euskal Herria Irratian, Berria Egunkarian, eta aldizkari hauetan. Argian, Jakinen, Emakunden, Ankulegin eta beste hainbatetan. Euskarazko edabideetan duen esperientziagatik eta beti egin izan dituen irakurketa kritikoengatik, ziur gaude zikloa biribilduko duela Elisabete Garmendiak eskainiko digun intrahistoriak. Aurrera bada, Elisabete. Bueno, eskarrik asko nintza, eta dana dela ez dakipa listoia gora xamarren ezote diazun jarri, eh? Bueno, sokadantzaren alegoria erabili izan dut, azken hori, bueno, argiaren 100 urteetan, hortik pasa izan geran belaunaldien arteko lotura adierazteko, ez da? Eta, bueno, oso pozik gelditu nintzen ikusi nuenean irudamatxokoek hori argiaren mendeurren ari buruz egin duten dokumental eder hortan titulatzeko ba, hori figura hori bera erabili dutela, ez da, sokadantzarena. Izan ere, beharko, 100 urtetan zehar, eta hori belaunaldik txandakatzen juni izan geha sokadantza hortan. Eta bueno, sokadantza horren kronologia eta izen batzuk aipatuko ditute hasteko eta kokatzeko, ez da? Hasieran, badakizue kaputxinoak, Damasointza eta Buenaventura oieregi. Eta gero, gerraren eten luzearen ondoren, beste kaputxino bat, Agustin Ezeiza, aldizkaria berpiztu zuena 1963an. Ez dakit, ez da etorri. Baneuken gogoa, hemen ikusteko, baina ez da etorri. Aldi hortan, 1963tik aurrera, hasi zen zeruko argia lurtar ere bilakatzen, ez da? Eta hor beste belaunaldi bat azpimarratzekotan, ba, gazte naizekoa. Lehengo egunean Koldo Izagirrek ere aipatu zuena. Urrena, Miren Jone Azurza, lehen zuzendari emakumezkoa, Mikel Atxaga, Amatino eta abar. Eta kaputxinoen ordezkaria ordun Kaietano Ezeiza izan zen, gure garaian ere lankide eta babes izan genuena. Bueno, ezin ahaztu garai horitan kanpotik jarduten zutenak, Larre Soro, hau da, Txilardegi, Belgikatik edo idazten zuen, eta Jose Azurmendi Alemaniatik. Gero, 1977tik aurrera guk hartu genuen txanda, eta zeruko argiaia bere zerutiartasuna birrinduta refugium pecatorum bilakatu zen. Badakizu ere Josean Elosegik jarritako izena da. Horren segidan, eta kaputxinoen babesa galduta, beste berpiste bat behar izan zuen aldizkariak 80ko hamarkadan, eta horra aurkituko ditugu, ba, badakizue Josemi Zumalabe, Ostolaza, Pello Zubiria, Josu Landa, Iñaki Uria, eta bar, argieroak, ondoratuta zegoen txalupa hura erreskatatu zutenak. Urrena, ba, Jose Maria Irazusta, Xabier Letona, Bego Zuza, Garbine Ubeda, Estitxu Izagirre Onintza, Gorka Berezi Artua, en fin, ba, argiari iparrorratz bat jarri diotenak, ez da. Tartean, badira veterano historikoak, esate baterako Balere Bakaikoa, Antxon Olariaga, eta baita ere, ikusten dute jarraitzen duela beti ere argian, Itxaro Bordak, 1977an ja, bertsoak bidaltzen zizkigun oragareko neska misteriotsuarek. Jakoba Errekondok 25 urte besterik ez daramatza.
Eta gaur egun dena dela, hori izen berrik suelto topatzen die argian, eta bueno, hori ba proiektue etengabe odol berrituz di joan seinale, ezta. Bueno, punto hontan, ohar garrantzitsu bat, izenak adibide modura bota ditut, jakinda beste izen asko ere, erantzi behar zaizkiola zerrenda honi, asko eta asko, izan ere, eta hau da, astekari honen, bueno, proiektu honen ezaugarri nabarmenetako bat, eta zera da, argia auzolanean egindako obra, izan dala eta dala. Ofizio ezberdinetako jendek egindako obra gainera. Bertan idatzi izan dutenez gain, bueno, ba, argazkilariak, grafistak, administrazioan lan egin dutenak, publizitatea bilatu eta jarri dutenak, eta bueno, aldizkariari hori mila eratara laundu dion hainbeste jende, ezta. Nik uste dut argazki koral ikaragarri bat osatuko gendukela, izen guztiak bildu ezkero, mural haundi bat. Behar bada grafistak hasi litezke zerbait pentsatzen. Argia gileak sokadantzan imaginatzen ditudan bezala, aldizkariari identitate berezi xamar bat aurkitzen diot. Ehun urteko ibilbide hori kontuan hartuta, ezta? Aldizkari kameleonikoa izan da. Hau da, aldizkari erlijioso katoliko gisa jaiozan ura, bueno, ba, gaur egun proiektu multimedia moderno eta alternatiboa da, ezta? Eta tartean beste hainbat identitate izan ditu. Gerra osteko euskaltzaleen babesleku izan zan, 60ko hamarkadako berpizkundearen kide izan zan, 70ko hamarkadan diktadura ondorengo borroka sozial eta politikoen bozgorailu eta mugida kulturalaren parte ere bai, 80koan beste horren beste eta gainera bere buruaren jabe kaputxinoen gonapetik aterata, ezta. Kontua da, zeruko argia argiaren 100 urteek euskarazko kazetaritzaren bizkarrezurra marrazten dutela. Ez da edabeide bakarra izan, ez da gutxiagorik ere, beti eduki ditu, ba, urbileko edo urrutixiagoko zenideak, baina mende beteko genealogia erakutsi eta forgatu dezaken bakarra argia da. Adierazpen maila pixka bat poetizatuz Xabier Leteri, Lapurtuko diote esaldia, etxekoa, Xabier Lete ere, nahiaren eta ezinaren borrokatoki ekaitzez betea. Hor, egon izan da argia. Nahi eta ezin. Euskarazko kazetaritzak bere historia labur bilduko duen lelo bat beharko balunik, hausia, aukeratuko nuke, nahi eta ezin. Eta bueno, ba, argiaren bizkarrezur hortan bermatuta sartu irtenak egingo ditut beste, bueno, edabide eta proiektu batzutan. Ba hori, euskarazko kazetaritzaren intrahistoria hau josteko. Nahi eta ezin hori muga-mugara iritsi da historiako une batzutan. Euskarazko kazetaritza heroismora kondenatu egon da. Izan ere, ez alda heroismoa egunkari bat, euskarazko lehenengo egunkaria gerra betean sortzea. Eguna egunkaria izan zen hori, 1937ko hasieratik ekainaren 13ra bitartean kaleratu zena Bilbon. Egunaren edizio faksimil bat argitaratu zuen Jaurlaritzak 1950ean, Joseba Agirre Azkuenaga historialariak prestatua, eta hor, euskarazko egunkariaren erredakzioan aritu zirenetako batzuei hitza hartu ziren. Agirre Azkuenagak, Agustin Zubikareiri, Eusebio Erkiagari, eta kolaboratzaile izan zen Jesus Insausti Usturre, EAJ-ko buruzagi Tolosarrari. Haiek esandakoaren arabera, soldata Eusko Gudarostetik jasotzen zuten egunako erredaktorek, gudariak baitziren. Azpiegitura berriz, jeltzalen Euskadi egunkariarena erabili zuten. Eusebio Erkiagak kontatua, izan be, eguna etzan egunkari normala izan. Besteren ekipamenduz baliatu zen, idaztegela, paper, tipografi, erbestetako albisten iturri, kazetari kumak,
gudari auxiliarrak, osasunez erdimakal edo ikusmenean akatsak zituenak, 21-24 urteko gazteak, improvisazio moldakatxera behartuak, goizetik gauera periodista bihurtuak. Azer nolako deskripzioa. Kazetari bihurtutako gudariaiek paradoxa galanta bizi izan zuten, eta izan ere gerrako egunkariak etzeukan inor frontera bidaltzeko hango berri eman zezan. Ezkiagak esaten duenez, erredakzioan egiten zuten egunkaria, mahaiko lanean eta betelanez osatzen zuten. Eta hala ere, egunkari oso oso duina egiten zuten kazetari kumeaiek. Garai hartako kazetaritzaren parametroetan sartzen txana. Agirrezkoenagak ematen du gakoa. Agentzietako berriak erabiltzen ziren eguneroko berriak jasotzerakoan, eta agentzien hizkuntza berbera erabiliko da, hau da, berri labur-laburra, zehatza, hizkuntza aseptikoa eta beraz gaurkotasunez girotua. Estilo inpertsonala nabarmentzen doa, kazetaritza era berriaren berezitasunetarikoa dugularik. Bueno, ikusten den bezala, beharra bertute bihurtu zuten egunako erredaktorek, ezta? Kolaboratzaileen zerrenda luzean, bi emakume behintzat ageri dira, Julen Azpeitia eta Maite Gabilondo Murgiarra. Eta batzutan, zer diren kasualitateak? Bigarren zenbakian, egunak Miguel Unamunoren heriotzaren berri, eman zuen labur-labur. Hirugarren zenbakian, editoriala eskaini zioten Unamunori, ark iragarritako euskararen heriotza gogoan hartuta, eta hauxe esaten zuten, Unamuno hil da euskara erabili eta zabalduko daben egunerokua jaioten dan egun berbertan. Alegia, alabeharrak mendeku txiki bat behintzate hartu ziola Unamunori, ez da. Eguna gudarien artean banatzen zen, batez ere, eta tarteka gudarien berriak zuzenean jaso eta argitaratzen zituen, ezta? Hoien artean badago Imanol Olaizola izeneko gudari baten gutuna, salaketa eginez, komunikazioetakoek euskaraz dauden tarjeta eta gutunak atzera botatzen dituztela, lapitz gorriz hauxe jarrita, tradukzion. Hortaz, beste paradoxa bat. Euskara idatzia, etzitzaien ametitzen gudariei komunikaziorako. Behin utz egintzuen egunak, apirilaren 27an Gernikako bombardaketaren biharamunean. Ekainaren 13an berriz, etzuen Urkiolako San Antoniorik aipatu, etzegoen festarako girorik. Horren ordez, izenburu hauxek ziren nagusi. Joaldi gordintzuak atzobe larrabetzu eta fika inguruetan, tinko euskatarrak, irmo. Egun horretakoa, ekainaren 13a izan zen egunaren azken zenbakia. Sei egun geroago Bilbo faxisten eskutan erori zen, egunkariak esango luken bezala, faxistak. Bueno, tradukzion eskatzen zuten komunikazioetako zentsorei lapitz gorria edo, obesan, nerkasuan boligrafo gorria lapurtu, eta bi ezaugarri azpimarratuko ditut egunaren ibilbidetik. Bat, egunkaria etzen normala, erkiagak zioen bezala. Bi, egunkaria gauzatu zutenak gudariak ziren eta gerra ekintza modura egin zuten lan hori, ezta? Aritu ziren kazetaritzan. Hortaz, militanteak izan ziren kazetaritzan. Geroztik, bi ezaugarri horiek euskarazko kazetaritzan itsatsita agertuko zaizkigu beti. Hau da, euskarazko kazetaritza ez da normala izan. Salbuespenezkoa izan da eta da, oraindik ere neurri handian. Eta gerratik kanpora ere, militantzia eskatu izan du eta eskatzen du. Hortik, heroismora kondenatuak izatea, bai gudari kazetariak eta baita kazetari zibilak ere. Bueno, salbuespenezkoa eta militantea bi ezaugarri horiek markatuko ditugu, oraingoz, boligrafo gorriz. Eta, bueno, ezaugarri esan dute, hori, euskarazko kazetaritzaren ezaugarriak. Ezaugarriak bezain beste esan dezaket ajeak, euskarazko kazetaritzaren ajeak.
Euskaltzalen eta jeltzalen artean egon zan, egunaren aurretik pizkundean euskarazko egunkari bat sortzeko beste proiektu bat Lizardik eta Barrek planteatu zutena. Euskal Esnalearen buletinean eztabaidatu zuten aukera horri buruz egunkaria egin ote zitekeen, nola. Eta esaterako Euskal Esnalearen zuzendariak, Gregorio Mujikak, kontrako iritzia eman zuen. Egunkari egiteko baldintza egokirik ez dagoela eta asterokoaren alde agertzen da. Hori bai, garbi uzten du Mujikak zein akats ikusten dituen euskarazko aldizkarietan eta zein estilotako kazetaritza ez duen nahi. Ez aldauzkagu ba asteroko eta hamabosteroko eta hileko ugari, bai, noski. Baina egia esateko, kopeta beltza dute guztiek. Astunegiak dira, apainegiak hizketan, lotuegiak ibilkeran. Kopeta beltz ikusten ditu Mujikak euskarazko aldizkariak. Astunegiak, lotuegiak, bueno, hau ere izan da euskal kazetaritzaren ezaugarria edo hobesan ajea. Transzendentzia religiosoak joko zituen batzutan eta hurrena transzendentzia politikoak. Gregorio Mujikak ies egiten zion horri. Bera, kazetari eta kulturreragile dibulgatzailea zen batez ere, esaterako Fernando Amezketarra liburu argitaratu zuen 1925an asmo nagusi batekin. Leitzera ohituta ez zeuden euskal hiztunei irakurgai erakargarria eskaintzea. Eta bueno, bere garaian bestsellerra izan zen Fernando Amezketarra. Eta aldizkariei ere ba, beste horren beste opazien Mujikak. Kontua da, Pizkundeko egunkariaren proiektua zero zenbakira bakarrik iritsi zela. 1929ko ekainaren 9an, atera zuten zero zenbakia, izenik gabe, galdera ikurren artean izenaren txat utzunea utzita, ez da? Argia astekariaren ingurutik etortzekoa zen egunkaria, baina limboan geratu zen. Bere aldetik argiak, Pizkundeko argiak, bide oparoa egin zuen, 1921ko apirilean sortu eta gerrara arte. Azken zenbakian, 36ko uztailaren 19an sumatzen da giro politikoa nahasia. Kalbo Soteloren erailketa Madrilen, estatutuari buruzko artikuloa izenburu luze honekin, behin lortzen dugu zan eskubideak egundo kendu ez dagizku ezan, bueno, gaur egon ere balioko luken titularra, bestalde, tonu bareagoan Gipuzkoako emakume abertzale batzakoek Zumarragan ospatu berri zuten bilkuraren albiste ere bazekarren, eta gainontzean lasai asko ematen zuen kirol tartea, lasarteko zaldikarrerak eta pilota kontuak. Argi hori, gerra aurrean euskarazko edabide sendoena izan zan hori, kameleoiaren azalean sartu zen gerrapistean, aiketa 1940an zeruko argiarekin bat egin zuen arte. Bueno, ontara iritsi eta merkantzia propio pixka bat saltzen utziko diazue, itzaldi hau prestatzen hasi nintzenean, zabaldu nuen kazetaritza jartzen zuen nire karpetetako bat, eta arkitu nituen hor, bueno, ba, erabat aztutan euzken paperak, eta bueno, itzaldian zehar azalduko dienak. Azteko, hiru hauek, oso txukun ere ez daude, ikusten da demora pixka bat pasadala papelorek jaio zienetik. Hiru lan dira. Nafarroko Unibertsitatean, hau da Opusen Unibertsitatean, Informazio Zientzien Fakultatean, 1966an aurkeztutako hiru lan labur. Apuntes sobre la historia y actualidad del periodismo vasco, Zeruko Argia y el periodismo vasco, eta el padre Damaso Intza, fundador y primer director de Zeruko Argia. Bueno, lan horik irakurrita ulertu dut zergatik nire espediente akademikoa etzan izan bat ere brillantea. Ahora, lehenengo idatziaren hasiera. En primer lugar, he de aclarar que al hablar de periodismo vasco me refiero al escrito en euskera, pues considero que solamente este merece la calificación de vasco. Bigarren lana, Zeruko Argiari buruzkoa, ohar honekin bukatzen da. Dato final, en el número correspondiente al 1 de mayo, publicó las fotos de Amparo Arangoa tras su estancia en el cuartel de Tolosa, fotos que después han sido reproducidas por otras revistas. La primicia por parte de Zeruko Argia constituyó un auténtico boom.
ikusten duzu ez nintzen iritsi tortura aipatzera, baina zerukargiaren eskupori arro bota nuen lan hortan. Eta bueno, dana dela ez nintzen ikasle ausart bakarra, Opusen unibertsitatean, karpeta hortan arkitu dut baitare aipamen bat, Gorka Reizabal, Patok, Gorka Reizabal kazetariak, egunari buruzko tesina egin zuen Nafarroko Unibertsitatean 1973an. Eguna uniko diarioen euskera izenburupean. Hortaz, bueno, horrelako lanak ere egiten uzten zizkiguten. Bueno, karpeta hortako paperra aztu hoiei esker deskubritu dut baita ere Damaso Intzarekin egon nintzela, Zerukargiaren sorrerari buruz hizketan, ba 10 urte geroago Josu Landa eta Iñaki Camino egontzien bezala. Eta Damaso Intzak kontatu zizkidanen artean hauxe. Gerra garaian nazionalak sartu zirenean deklaratzera deitu zutela bera Hondarribiko kaputxino batzuek alde egin ondoren. Gainera, frankistek bere lagun batzuk fusilatu egin zituztela Martin Lekuona, Oiartzuarra eta Arrasaten zeuden beste hiru apaiz. Arriskuaren susmotan nagusiek, kaputxinoen nagusiek, Txilera joatea proposatu ziotela eta hala egin zuen Damaso Intzak 36ko azaroan. Eta 32 urte igaro zituen Damaso Intzak antxe Txilen. Oraindik apuntatuta daukadanez, gaztelaniaz egiterakoan hori hango doinuarekin, doinu hegoamerikarrarekin egiten zuen. Damaso Intzak bueno, momentu hartako Zerukargiari buruzko iritzia eskatu zian, baina erantzuna berak eman zuen. Seme bihurria atera zait, lehen erlijiozko aldizkingia zen, orain ez du ja erlijiorik ematen eta esaten duena oker. Egun argia ikusiko balo, ba, ez da gaitxe. Baina, pentsa, Zerukargia erlijioso, zintzo eta bedeinkatuaren egileak ere 32 urte pasatu behar izan zituen esilioan, eta zerkatik, ba, euskarazko aldizkari bat sortze utzagatik. Bueno, lehen gorriz markatu ditudan euskarazko kazetaritzaren ezaugarriei beste hau ere gehituko diogu. Jazarpena, hizkuntzagatiko jazarpena. Dagoeneko laugarren aldiko 2646 zenbakera iritsi da argia. 1963an hasi zen laugarren aldi hori, Eta zorioneko nire karpeta hortan, ba aurkitu ditut hori laugarren aldi horren hasierako lau ale solte. 1963ko iraila eta abendua bitartekoak. Hoietako baten azala, abenduaren batekoarena, Kennedyren hilketari eskainia dator osorik. Egia esan, nazioarteko berriek dezente toki hartzen zuten, kontuan izan behar da, nazioarteko informazioa etzitzaiela horrenbeste interesatzen zentsorei, ez da. Finean bi atal finko dira nagusi astekarian horri banarekin. Euskal herrietatik deitutakoa tokiko informazio ematen duena eta herriak eta gizonak, sik, herriak eta gizonak, nazioarteari eskenia. Hor, Arregitar Ricardok sinatzen du artikulu bat astero, baina itxura ematen du gainerako piezak ere berak egindakoak izango diela. Ale hoietako batean, Saizar Vitoria Tarre Ramonek Realeko Arzak futbolariari egindako elkarrizketa dauka. Lau zenbaki hoietan topatu ditudan beste perla batzuk aipatuko dizkitzuet. Juan San Martinek Côte d'Azuretik idazten du, Picasso kudaldia igaro duen herriari buruz, Martin Ugalde korrespontsal Venezuelatik, Carlos Santamariak Dizdirak izeneko atalfinkoa dauka, Jose Artetxe idazlea ere ia astero azaltzen da, Jon Etxaide Nafarroako bertsolari txapelketari buruz esate baterako, eta Etar N, hau da, Nemesio Etxaniz apaizekin tzailaren idatziak ere badaude. Basarri bertsolariak berriz, ba, Nere Bordatxotik atalfinko ezagun hori dauka, Zerukargian, egunan sortutako atala, bide batez,
Eta nola ez, Basarriren eta Gabriel Arestiren arteko eztabaida saio bat ere ageri da. Arestik nire ofizinatik erantzuten dio, nire bordatxotiken egileari. Biztanda Arestik etzuela aukerari galtzen bere posizioa markatzeko. Baina bide batez zeruko argiaren zabaltasuna ere adierazten du horrek. Hau da, Errezilgo bordatxotik Bilboko ofizinaraino, eta bueno, bat artean, Donostialdean mugitzen ziren intelektual heldu eta gazteak, Ibarko polifazetikoa, exilioko kazetari eta idazlea, apaiz borrokalaria, hau da, propio kastin bat egin izan balute bezala. 1963ko laualeoietan bi emakumeren aztarna agertzen da, hauek ere lehengoan Koldo Izagirrek aipatu dutakoak, Miren Arantzazu Urreta, Gaboin ipuin baten egilea, kasu honetan, eta Auñamendi delakoak sinatua, neska gazte baten eguneroko modukoa egiten duena. Ilustrazioetan Lerrok, hau da Juan Antonio Letamendiak sinatzen du bineta, eta Aialdek, hau da Antonio Balberdek, Antonio Balberde eta konpainiaren aitak, egindako Gabon marrazki bat ere ageri da. Eta iragarkietan Donostiako Arakama garajearena dago. Arakama garajea Bernardo Arakama Segamarrarena zan, eta Bernardo Arakama jeltzalea zan, elakoa, gudaria, gerra garaien edo ondoren ies egin zuen, eta itzuli zan, berrogeiko hamarkadan komet zarean ibili zan. Eta 20 urte geroago, bueno, ba zeruko argian publizitatea jartzen zuen. Hortaz, hori, hortan ere publizitatea jartzen zuten batzuren artean behintzat militantzia berriro ere. Mila bederatzeron da 1963ko aleoietan aldizkariak badauka zigilu legala, deposito legal deitzen zaion hori, zehazten du nun inprimatzen dan, Iruñeko Grafikas Navarra zen, badauka Frankeo kontzertaturako kuadrotxoa ere, Donostiako Okendo 22ko helbidearekin, baina gainontzean ez du inunere jartzen, ez nork argitaratzen duen, ez zeintzuk diren jabeak. Hortaz, legezkoa zan aldizkaria, baina paperik gabea nola baik. Beste azpimarra gorri bat, euskarazko kazetaritzaren ezaugarri edo agentzakurako, ez da, erdi klandestinoa. Horren atzean jakina, zentsurak eragiten zuen estuasuna zegoen. Izan ere, 1968-1974ra, 10-en bat espediente irekizizkion Informazio eta Turismoko Ministerioak zeruko argiari. 1970ean Burgosko epaiketari buruz idatzitako editorialagatik deklaratzera joan behar izan zuen Mikel Atxagak epaitegira. Izunak behin baino gehiagotan jarri zizkioten zeruko argiari. Atxagak honela kontatzen zuen. Baina ura etzen txarra, 25.000 pezetakoak izaten ziren eta jende etortzen zitzaigun dirua eskaintzera. Eta famatu ere bai horrela, behin berriro ere beharretik bertutea, ez da. Astero aurkeztu behartzen aldizkaria handia 13ko Informazio eta Turismoko bulegoan, zentsoreak ordu erdi zeukan erantzuna emateko, Atxagabera joaten zen askotan, gure garaien ere bai, eta bueno, zentsorea toreatzen asmatzen zuen batzutan behintzat, hauxe kontatu zidan zentsoreari buruz. Euskalduna zen oso, behin joan nintzaion Telesforo Montzoni egindako elkarrizketaren zenbakiarekin, eta ura azalean ikusi bezain azkar txotxolua. Esan nion, hau, Blas Piñar bezala mitinlari ona da eta. Eta berak ordan, Blas Piñar hori bai gizona. Hala, salbatu mentzan, hori zenbaki ura. Bueno, bazpadare gazterik, baldin badago, bai. Blas Piñar, hori garai hartako ultra eskuindar espainolen lidera zan, ez da. Bueno, orain arteko usta, normaltasun eza, militantzia, kopeta beltza, jazarpena, erdi klandestinitatea eta zentsura. Horiek
orain arte gorriz azpimarratutakok. Badago gehiago ere, eta hau ere Mikel Atxagaren eskuti dator. Franco hil eta berehala, hor ikusten den bezala, 76a, Euskal Kazetaritzaren urte izendatu zuten, hori zerukarkiak, anaitasunak eta goizargik. Eta bueno, ba, orduko espirituaren islada gisa, Atxagak idatzitako editorialaren zatio dakart. Euskal Kazetaritza irmo bat sortu behar dugu. Euskaldunon iritzi, lan, arazo, jokabide eta ametzen berri emango duen kazetaritza behar dugu. Euskal leiatilatik munduari so egingo dion kazetaritza. Kontua da, Euskal Herriaren eta munduaren artean Espainia zegoela. Zuetareko batzuek ezautuko dezuek gertakizun dago, baina bueno, kontatuko dut. Felipe González, hori pesoko buruzagia, 76an izango zen, etorri zen Lintzirin hotelera prentzaurreko bat ematera. Orduan prentzaurreko oso gauza berri ezien, kazetariontzat. Eta, bueno, ba, prentzaurreko hortan Mikel Atxagak euskaraz egin zuen galdera Felipe Gonzálezi. Bueno, ba, ikaragarrizko eskandaloa, provokazioa antzeuden askorentzat. Prentzaurrekoa nubet azkar xamar bukatu zen, eta bukaeran Felipe Gonzálezen orduko emaztea Carmen Romero, etorri omen zitzaion Mikel Atxagari, bi kopa eskutan zitula, eta biba Euskadi nazi, esan ez. Hori izan zen bukaera. Eta, bueno, jakina, ba, kontu honek hori zalaparta desente sortu zuen komunikabidetan, eta La Voz de Espainian, Miguel Larrea, zuzendariak, idatzi zuen, un periodista no profesional, izan zela Gonzálezi galdera euskaraz egin ziona. Atxagak etzuen denboraik galdu eta erantzun zion Larreari, un periodista no titulado, pero profesional, zela bera. Beste azpimarra gorri bat gure zakurako profesionaltasun eza, omen. Izan ere, ba hori, euskarazko edabidetan aritzen zirenak ezin omen ziren profesionalak izan, lehenengo eta behin, ba, titulurik etzaukatelako. Baina, laister iritsi ginen kazetaritzako eskola eta fakultateetatik pasatako batzuk, hori, kazetarikume batzuk euskal mediotara, ez da? Orduan, ba, prentzaren elkartean sartzeko baldintzak betetzen genitun, eta badakizu, prentzaren elkarteak Hoja de Lunes argitaratzen zuen, eta handik ateratako sosak zeran arten prentzako elkarteko kide zienan arten banatzen zin, ez da? Bueno, ba, sartu ginen guere prentza elkarten, eta jarri ginen, ba, hori, diruari begira, pentsatuz, bueno, ba, zeruko argiako ekonomiari ondotorreko zitzaiola. Bueno, ba, hartan, nun ateratzen duen prentza elkarteak arau bat ordura arte ezaguna zana, esan ez, ez egunerokoetan lan egiten zuten kazetariek bakarrik kobratuko zutela hori Hoja de Lunesetik ateratako dirua. Eta, bueno, balaxe geletu ginen. Kazetari titulu duna ginen, txartelduna ginen, baina azkar esan da, ba, hori erderaz jarduten zutena baino, eskubide gutxiagorekin. Juan Mari Torrealdeik geroxeago 82an heldu zion karnetaren gaiari jakinen, kazetari txartela adierazpen askatasunaren aurka izenburuko artikuluan, eta bueno, zehatz eta zorrotz kalifikatzen du afera hau. Karnetaren exigentzia hori kontrola besterik ez da. Estatuaren batetik, lehen eta orain, eta batez ere gaur egun kazetari elkarteen talde interesena. Hoxe, talde interesak ba, tarta edo tartak banatzeko orduan. Donostiako zinemaldirako akreditazioa lortzea 77an Odisea ikaragarri bat izan zen. Valentin Martínez zen orduan hori, txarteloak banatzen zituena, kazetari ezagun xamar bigotegun bat. Victoria Eugeniatik gertueneko erredakzia zen zeruko argiarena, bueno, ba, etziguten txartelik eman nahi. Zerkatik, ba, euskarazko edabide bat zalako gure, euskarazko aldizkari bat zalako, etzion beste esplikaziorik etzion. Bueno, ba,
Ontezkeon, nik uste bazterkeria deitu beharko diogula honi, ezta? Hizkuntzagatiko bazterkeria. Hortaz, boligrafo gorriak markatu ditun euskarazko kazetaritzaren ezaugarri edo aje historikoei, beste biok ere badijoazkio. Ez profesionalak akotxartean, eta bazterkeriak joa. Mila bederatzireun da laurogeiko ustailaren amairuko azala da hori, bueno, ikusten jazu zeruko argia, aldaketak irailerako, eskuin berriz, ba, bi horri, eta hor, bueno, ba, zeruko argiakok esplikatzen genuen, kaputxinoek eta guk elkarrekin mandako prentzaurrekoan zer kontatu genuen, ez da? Ordurako, hori zeruko argia kooperatiba osatuta genuen, eta esplikatzen genuen hortaz, ba, nola kaputxinoek aldizkaria gure eskutan uste erabaki zuten, eta guk aldizkariarekin jarraitzea. Hor azaltzen ziren kaputxinoekin egindako tratuaren hiru puntuak. Kaputxinoi, 600.000 pezetako zorra ordaintzea, okendo 22 bulegotik alde egitea, eta zeruko argia mantxeta kaputxinoen eskutan uztea. Hirugarren puntu honek irtenbide onxamarra izan zuen. Izan ere, pizkundeko argia astekariaren mantxetaz baliatu ahal izan ginen. Mantxeta hori argiako editore, argia historikoko editore, gerra aurretik izan zen, Ricardo Leizaolaren alargunak zaukan, Maritxu Azpiazu Zulaikak. Eta honek eman zigun mantxeta erabiltzeko baimena, bueno, bere biloba Estepan Aldamiz Etxebarriaren bitartez. Bueno, eta horrela, bat egin txentzuten, ja, ba, laikoa zan, praktikan laikoa zan zeruko argiak, eta pizkundeko argiak. Zeruko argia eta argia bat egin da. Edo beste modu batera esan da gainera, pizkundeko argiari jarraipena eman zion zeruko argiatik zetorren lerroak. Zontan pixka batean gelditu nahiz, badaketxe nasketa ondisa marra sortzen dola hemen argia, zeruko argia, bat arestea eta barrik. Bueno, akainontzean, ba hori, kaputxinoi zorra ordaindu eta bulego hautzi beharrarekin, ba, kalean geratzeko zorian zegoen argia, eta editoriala ere eskaini genion gaiari, ale hortan, pasarterik esanguratsuena nik uste hau zen. Itxuraz maitale asko du euskarak. Ia guztiek diote salbatu egin behar dela eta hau eta beste. Honekin kontsekuente izateko jaun andreok bitartekoak jarri behar dira. Eta lehenengo erantzun behar duena botere publikoa da. Ordurako Eusko Kontseilu Nagusiarekin egona ginen gure arazoa planteatzeko, baina erantzunik ez zegoen. Etxan egon, dagoeneko legebiltzarra eta jaurlaritza ere osatuta zeuden, baina ez da kasurik ere. Eta bueno, editorialera itzulita, ba, hauxe ere esan gendon. Erabakia ikusi egin behar nolakoa izaten den, oraingo itxurak ez dira behintzat onak. Entzuten baitira zurrumurruak, aitzakiak, ideologia eta aipatuz. Gure bidea gustatzen ez bazaizue, jaun andreok, jarre ezazue beste bat. Asma ezazue zuen gustuko prentza, baina euskaraz mesedez. Orduan, ez dugu guk hemen jarraitzeko arrazoi nagusi hori izango, alegia, desagertu ezkero, utxune izugarria geratzen dela. Utxunea ulertzen da, ba, euskarazko kazetaritzan, ez da? Mila bederatzireun da hirurogeita hemeretziko bi azal, nahuek ekarri ditute lagin modura, eskubikoan okaina ageri da, badakizu transizio garaian neko famatu izan zen pertsonaia, homosexualitatearen aldeko ekintzailea, performerra, anarkista, bueno, Lourdes Auzmendik Bostorriko elkarrizketa egin zion, zinemaldira etorri zala aprobetxatuz. Eta ezkerrean, ba, Andres Nagel artistaren
lan baten gainean Luis Otaegi argazkilariak eta Tororo grafista artistak egindako azala. Eta barruan, lau horriko erreportajea Lourdes Auzmendik eta Pilar Iparragirrek idatzitakoa, Bilbon abortuak zirela eta 11 emakume eta gizonezko bat epaitu behar zituztenean, ez? Abortatzeko eskubidearen aldeko borroka zan, eta bueno, eta argian ba borroka toki ekaitzez betea. Kaputxinoek aldaketako prentzaurreko hartan zabaldu zuten idatzian, esplikatzen ziren, gatazkatzu gertatzen ziren ideologia kontu batzuk, ezta? Zeruko argia gero eta erradikalago bihurtzen joan da, eta bortxaz, Meinhof taldeaz, homosexualitateaz eta lesbianismoaz edo feminismoaz eta abar, idazten genuela zehazten zuen agiriak, kaputxinoen agiriak. Eta hori ezin zutela onartu kaputxinoek. Bueno, gaztelania zeharriago ulertzen dira arrazoiak. En el aspecto moral, al margen de cualquier tipo de política, hay posturas que disuenan del sentir de la Iglesia. Por ejemplo, el tratamiento que se ha dado al tema de la sexualidad. En el aspecto político es cuestionable la ética de la revista que, con determinada visión e interpretación de los hechos, está realizando una indoctrinación. Jakina, doktrinamentoa ba, erlijizuan monopolioa zan, eta hor ba, eskerreko jarrerek eta sexualitatea batzukaten tokerik, ez? Bueno, eskertzekoa da kaputxinoen sintzeritatea, eta onartu behar da, zeruko argiari jarregitea erabaki zuten jaman koherente izan ziela, ez? Koherente beraien filosofia eta izaerarekin. Dana dala gauzak apur bat konplexuagoak ere baziren. Kaputxinoen agiriak beste gertaera bat ere jasotzen du erabaki horra. Ikaragarrizko protesta pila egin ditu jendeak aldizkariaren aurka. Bueno, ziur kaputxinoek protestak eta presioak jasan zituztela, izan ere protesta horiek erredakziora ere iristen ziren. Lagin batzuk topatu dituz zorioneko nere karpeta hortan, esaterako hausia. Folio erdi batean, goiko aldean izenburua, gazteak ongi ikasi nahi dugu euskeraz. Eta segidan, zeruko argiaren 709. zenbakian topatutako hitz desegokien zerrenda luzea. Ekonomia, politika, nuklear zentralak, metralla, pistola, porra, disglosia, zik, maixuak, zinea, alkatea, kritika, eta abar, eta abar. Baina, esango dira zuen, nola eginote ziteken kazetaritza joan den mendeko 70-ko hamarkadan, horrelako hitzik erabilik gabe. Baina, bueno. Beste gutun bat, zeruko argiako erredakziora iritsi zitzaiguna, naiz eta izenburuan, hau dioen, anaitasunaren praileen letania. Sexu obsesioa, gora Euskadi askatuta. Bragetaren atean, presoak kalera. Gure obsesio hori da. Presoak kalera, gezurtien saldoa, haundiena, gugera, pene, pene, u, bi, a. Gure obsesio handia, ez netxarra penean, kakazaharra abian. Erremate eskatologikoa, eta jomugan, anaitasun eta zeruko argia. Garaiko bi aldizkari aktiboenak ez da. Bueno, bada beste gutun bat, Nazkaren antologian sartu beharrekoa. Agur Urdanga. Arretatzu irakurri nuen zeruetako argi distiratxoaz azaldu eta edatu zenuen urdazki lana. Noiz azalduko duzu zer horren soin plazer zale hori irakurleen zakila piztu eta pizkortzeko? Bueno, hortek aurrera, eraso sexual hutsa dan testu pornografiko bat, gutariko bati zuzendutakoa. Bueno, biztan da, jarrera erasokor matxista honek, zeukala zerikusia segurasko, momentu hartan zeruko argian emakumezkok geneukan presentziak, ez da, hori, Lourdes Auzmendi, Pilar Iparragirre eta hirurok, lehen hilaran egote horrek, ez. Eta, bueno, konsolatzeko, Joseba Sarrionandiak itzjoka eginez guri buruz esan dakoa ez, Iruneska argiak. Horrekin konsolatuko naiz.
Bueno, aipatutako gutun noiek denak anonimoak dira, hoietatik bat Donostiati bidalia eta bi Bilbao abandotik posta zigiluek diotenez. 1976 eta 1979 artean iritsi ziren zerukargiaren bulegora, eta bada beste gutun bat, hau ere anonimoa, baina itxura guztien arabera Bilbo aldetik etorritakoa, eta bueno, tonu formalagoa dauka. Notamos un cambio claro en su revista en dirección a lo que tradicionalmente se llama izquierda revolucionaria. Nuestro malestar ha aumentado mucho cuando hemos podido comprobar que Xavier Quintana se ha convertido en colaborador asiduo de Zeruko Argia. Ni de qué el asiduo es, doña bueno. Lo que piensa ese señor sobre Arana Goiri, Euskadi, la religión, etcétera, es públicamente conocido. Si el señor Quintana sigue escribiendo, poco a poco iremos dándonos de baja de su revista. Lo decimos muy en serio y recomendamos a todos los que difieren de sus ideas a que hagan lo mismo. Sinatzaileak, un grupo de suscriptores de Zeruko Argia. Gutun hau, ba, makinaz idatzia dago eta, bueno, nik uste erakusten dela, kanpaina antolatu bat egon zala, Zeruko Argiako eta anaitasunako arpide tradizionalen artean, jeltzalen girokoen artean, arpidetzak ba, bertan behera usteko, ezta. Bueno, biztan da ordurako, ba, Zeruko Argiak eta anaitasunak ba, etziotela sektore horren estiloari erantzuten, ez? Azteko Euskara Batua eta zorioneko atxea zeuden, kaputxinok ere aipatzen zutena, gatazka kontu modura. Eta gero, ba, bueno, Juan Carlos Egilio horrekain ondo erretratatzen zituen pertsonaien, Mari Agirre eta konpainiaren lagunak ziren, segurasko, ba, ba, arpidedun hauek. Baina bada beste datu bat erabakigarria. Ordurako EAJak bazuen bere komunikazio proiektu propioa, Deia egunkaria, eta Zeruko Argia eta Anaitasuna soberan zauden, jakina. Berehala helduko diot Deia eta Egin egunkariaren sorrerari, baina atal hau izteko esplikatuko dizuet, ba, sexualitatearen gaia nola tratatzen genuen ma, halako eskandaloak pizteko. Bueno, ba, beti jartzen da adibidea. Emakumearen sexualitateari buruz, garai hartan Xerjit delako sexologo hark atera zuen txostenaren informazioa emanez. Gogoan dut, bonaren ondoren ikaragarri ustu zala gure arpidedunen zerrenda. Eta, bueno, bide batez, Xerjit estatu batuarra da, baina nazionalitate alemana hartuta dauka, 1945 ezkeoztik edo, izan ere, ba, estatu batuetan ere, nomet, ba, ba, deabrutu dute, emakumeen sexualitatea lantzeagatik, ezta? Eta, bueno, eta gu ere deabrutu egin gintuzten, ba, hori, ba, lako gaiak dibulgatzeagatik. Bueno, beste azpimarra gorri bat boligrafoarekin. Gerragaraiko gudari kazetari haiek, eguna egunkaria bertan bera utzi eta 40 urtera, 1977ko ekainaren 8an, kaleratu zen Deiaren lehen zenbakia, jeltzalen eskutik zetorrena. 3 hilabetera, irailaren 29an, atera zen Eginen lehen zenbakia. Proiektu honen atzean ere, danok dakizue, abertzaleak zeuden ezkerrekoak. 1977a egunkarien urtea bilakatuko da Euskal Herriko prentzaren barrutian, hala izendatu zuen Manolo Pagolak jakinen. Bueno, ulertu beharra dago, ba, zer nolako ilusia pizten zuen Euskal jendearen gan, ba, bertatik eta bertarako diseinatutako egunkarien proiektu batek eta besteak, ez da. Ba, goizetan, oixe, ba, Diario Basko, Diario de Navarra, Gazeta del Norte, La Voz de España, El Correo Español, izan orde ez, bueno, ba, azealdea egin eta Deia bertako izena eta izana zuten periodikoak edukitzea ez. Bakoitzak bere papera jokatu zen. Gauza batean egin zuten bat biek. Elebidun gisa definitu zuten beren burua batak zein besteak. Hortarako, euskarazko prentsati zetozen profesionalak hartu zituzten, Zeruko Argiak bietarako eman zuen, Donato Unanue kudeatzailea eta Salvador Garmendia zuzentzailea eginera joan ziren,
Mikel Atxaga, aldizkariko faktotuna, eta Amatino Deiara, Martin Ugalde fitxatuta. Izan ere, Martin Ugalde Deiako zuzendari orde izan zen egunkari horren sorreran. Eta bertan egin zuen ibilbidea paradigmatikoa da. Hala agertzen da, Juan Mari Torrealdeik Ugalderen bizitzari buruz idatzitako liburuan. Atalaren izenburua hauxe. Esperientzia etxigarria Deian. Torrealdeien galdera Ugalderi. Euskarazko lana gutxietzia ikusi zenuen? Eta erantzunetik entresak egin da, hauxe. Astean behin edo orrialde osoko elkarrizketak egiten dituen, eta nire bizkar farrez sentitu ditut orrialde bat euskaraz nork irakurriko zuen bada, broman hartuta. Espiritu honetan nire aleginak alferrikakoa zirela ikusiz, urtea bete nuenean, agurre esanien. Bueno, testigantzau izugarria da, niri zirrara ikaragarria egiten dit. Martin Ugalderi barre, hori, egunkari abertzale bateko erredakzioan, euskaraz idazteatik. Bueno, eskerrak Ugaldek errebantxa hartu zien, nolabait, handik dozena bat urtera, hori egunkaria sortzeneko kide egintzenean, ez da? Errebantxa diot ez alderdiaren kontra joategatik, baina bai euskarazko kazetaritzaren alde egitegatik, ez? Martin Ugaldek Deian izan dako esperientzia muturrekoa izango zen, behar bada. Nola nahi ere, Deian naiz eginen aritu ziren euskal kazetari, grafista eta kolaboratzaileen lanari ezerkendu gabe, berehala geratu zen argi egunkari hoiek elebidunak ziela. Barkatu, elebidunak ez, diglosikoak ziela. Badakizu, euskara supazterrean, epitxi etnografiko modura, kontzesio bat iraganari, kontzesio bat ba, gure baserritar eta rantzalei, gure aitona monei, enfin. Kontzesioa ba, arrotz zitzaien euskal mundari, ez? Bueno, Deiak behin txikito de Lazkao, deitu zion Lazkao txikiri. Eta berriro diot, ez deti inola gutxi esten, edabide elebidun deitu hoietan euskarazko kazetaritza egiten zutenen lana, bikaina, askotan, baina bazterrekoa beti, toleratua eta prescindiblea egunkari hoietako sistemaren barruan. Elebitasun iruzurti hori nik Euskal Telebistan ezagutu eta nozitu dut langile gisa. Ustez euskarazko kazetaritza egiteko sartu nintzen telebista publikora eta bukatu dut gaztelaniaz lan gehiago egiten euskaraz baino. Badakizue gaztelaniazko albistegiak luzegoak dira eta sarritan gertatzen da hori bigarren katerako egin behar dezula halako pieza alako albiste, baina lehen katen ez tala sartzen. Hortaz, ba, erderaz lan gehiago egin ez. Aldi batzutan, digeda, lehen katerako bakarri lan egin izan dut, ba, bertati bertaran, posdatan, azpimarran, adosen, euskarazko saioetan ez da. Eta, bueno, kasu egiten, ba, jakina, euskararekin arazoik ez. Baina, arazoa bai, ba, bigarren katearekiko edo bigarren bataren eta biaren arteko harremanean, ez? Izan ere, ETB bateko saioek beti ETB bikoek baino posizionamendu eta garrantzi eskasagoa daukate, nagusien eskeman, eta hortaz baliabide gutxiago ematen zaie eta tratamendu nabarmen diskriminatzailea. Adibideak dezente izango nituzke. Bikaten arteko jokoa diglosikoa da, azkenen. Eta izane, diglosiak bazterkeria ezartzen dio, ez bakarrik hizkuntzari, baita hizkuntza horretan bizi eta garatzen den komunitateari, eta hizkuntza horretan diharduten profesionalei, eta beraz, kazetaritzari. Alegia, hizkuntzagatiko bazterkeriak, bazterkeria sozial eta kulturala dakartzala berekin. Nola nahi ere, balizko elebitasun horrek, etzien bizia ziurtatu hainbat proiekturi. 1960-ko hamarkadaren bigarren parte hortan Franco hil eta gero, badakizue, sortu ziren aldizkari elebidunak, Punto Iora, Ere, Berriak, Garaia, ez dakit baten bat azten notea zaten,
Eta, bueno, ba, proiektu guztiak etziren berdinak, bakoitzaren ibilbidea ezberdina zan, eta bakoitza bere papera jokatu zen, baina hori, denak batu dituena da, ba zulo beltzean erorita geratu diela, ez? Eta, bueno, ba, bitarten gure argia txiki eta pobre hau, 100 urte beteta. Bueno, vale, uste denborak importatzen nahi naizela, eh? bueno, ba, izan ere, iritsi da, gorriz markatutako hitzak zakutik ateratzeko garaie, eta intrahistoria honek ekarri digun emaitzaren arabera, euskarazko kazetaritza izan da, ez normala, salbuespenezkoa baizik. Militantea alabearrez. Jazarpena pairatu du 36ko gerratik hasita. Kopeta beltz jardun du trascendentziak jota. Erdi klandestinitatean iraundu aldi batzuetan. Zentsurapean egon da. Ukatu egin zaio profesionaltasuna. Hizkuntzagatiko bazterkeria jasan du. Eta baita bazterkeria kultural eta soziala ere diglosiarengatik. Eta deabrutu ere egin dute joera aurrerakoiengatik esaterako, ba hori, emakumeen sexualitatea tabutik ateratzeko alegina egitagatik. Bueno, honezko baten bat moskatuta egongo da, nolatan errepasontan ez da nahi patu ere egin Euskaldunon egunkaria. Naita, utzi dute alde batera. Izan ere, 2003ko otsailaren 20ko Juan del Olmo epailaren operazio hark, ba, noain, aipatu dituan ezaugarri hoien guztien printzak biltzen ditu, eta arragoan nahastuta, eta gaina tortura gehituta, ez da. Bide batez, ezin ahaztu, Euskaldunon egunkaria argiatik sortutako proiektua izan zela, argieroek garatua hasiera hartan, eta beste bide batzuetatik zetozen Euskal Kazetaritzako eragile esanguratsuak biltzen jakintzuena. Eta dandanak, ba, heroismora kondenatuak, 37ko gudari kazetariak, eta heroismora kondenatuak, ba, 2003ko kazetari hutsak, eta normala izan nahi zuen edabide bati eusten zioten arduradun eta langile guztiak. Juan Mari Torrealdaik 2011garren urtean jakinen argitaratutako artikuluan ematen ditu gako batzuk. 2002garren urtean Guardia Zibilak idatzi zuen txosten batek bitan banatzen zuen euskalgintza. Ona eta gaiztoa, instituzionala eta terrorista. Gure atxiloketen eta egunkariaren epaiketaren oinarria txosten hori izan da, euskalgintza gaiztoa ginen. Tesi horren indar espantsiboak euskalgintza soziala oso osorik etaren baitako bihurtzen du. Etaren aitzakerik ez dago jaela, naiz eta, bueno, eskuini Espainiarra eta beste batzu, ba, hori erakunde armaturen fantasma astintzen saiatzen dien. Hortaz, zentzu hortan, etarena aitzakiak koiunturala izan dela esan genezake, ezta. Izan ere, ibilbide honetan ikusi dugun bezala, eta jaio aurretik jada estigmatizatuta zegoen euskarazko kazetaritza, eta ez dirudi erakunde armatua desagertzeak estigmatizazio hori ezabatu duenik. Estigmatizazio horren ondorio da txiki eta ez deus izatearen fama eta hala sentitzearen konplexua. Hala kalifikatzen gaituzte kanpotik, hala ikusten gaituzte gure hartzaile izan behar luketen askok, eta hala sentitzen gara sarri egitan euskaraz dihardugun kazetariok. Argiakoek eskarrak buelta txiki bat eman dio zuen honi txikitik eraginez, ez da. Bueno, bukatzeko konfesio txot. Noizean behin murgiltzen naiz gure garaiko zeruko argiako horritan, zerbaiten bila, eta, bueno, ba, aldiro izaten da alako ariketa emozionalki fuerte xamarra, ikutxuta uste nahuena, behar bada nostalgiak jota ere bai, baina batez ere nahi eta ezinaren sindromeak jota, hori bai. Eta dana dela, hori, bueno,
nahazpen hori gainditu eta pixka plano arrazionalan jarrita, ba, aldiro bi ondorio ateratzen zaizkit. Bat, duela 40 gehiago urte egiten genuen aldizkariarengatik arrotasuna, naiz eta batzutan lotsagorritu ere egiten naizen, ba hori gure naiftasunarengatik, kopeta beltzarengatik, akats tipografikoengatik eta bar eta bar. Eta bigarren ondorioa, euskarazko kazetaritzak egin duen aurrerapen izugarriaren konstatazioa. Aurrerapena bai hizkuntza aldetik, idazteko estiloan, edukietan, gaiak tratatu eta aurkezteko moduan, argazkietan, infografian, diseinuan, teknologia berrien erabileran, bueno, ba, hortaz, intrahistoriak esaten dit, bide honetik, goazela. Bide honetik dala euskarazko kazetaritza kosta ala kosta. Eta, bueno, ba, aurrera begira, euskal kazetari hoi, opa diedana da, heroismora kondenatu eta ez egotea, eta kazetaritza normala egin ahal izatea. Uxe, bestik ez.